Alergiarik ez dugu hemen, nork ote du ba kaltea, ta jada dugu hemen pintxoak, guk dastatzeko tartea. Pintxoekin sartuta txefagaz, guk nahi dugunez bakea. Pintxo horretan ipini niri, gaurkoan be pikantea. Nola gatozen, eman nahiean guk gerra. Ikusia dut mahai gainean, txerri bateko izterra. Gainean tomatea edota, zerbait eiten du naederra. Ta bertso sale, tai, bertso saleak, tai ikasleak, sortzen deugio ederra. Hori fijo egongo dala hipergozo, eta gainera nahikongi. Eta Juan Karzuk bertsoagaz segi, eta ezen kalte inori. Hasi dadila gure festata, ongi etorri dan hori. Hasle txala lalai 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 lalai, ikusi dauki duela irakasle txarra. Ezin da egin idatzia. Da aritu garen bertxotan kantari, pintxoak probatzen be gustora naizari. Zukaldari musu bat zuretzat opari, dana gozo egonda biba zukaldari. Dana gozo egonda biba zukaldari. Lehenengo pintxoa gaur izan da pernila, ez egoen ainona, hori zen papila. Etorri naiz ni ona pintxo honen bila, horretarako nahi hau horretarako nahi hau dugu guk tortilla. Horretarako nahi hau dugu guk tortilla. Hemen abestu etorriak gaur seguru, eta dastatu egin ditu lau bost pintxo bat inguruz. Gustoak ere desberdin dauden, hor aburuak aburu, guztiok ondo egin.